Jon ikasgelako umerik bihurriena zen. Inork ez zuen berarekin jolastu nahi, beti umore txarrez zegoelako eta lagunei iseka egiten zielako. Jokoren batean jokatzen zutenean, beti lehena izan nahi zuen, eta horrela ez bazen, irabazten zutenak jotzeko gai zen, berak lor zezan. Neskatoek soinekoak eta gonak zeramatzetenean, altzatu egiten zien, negar egiten zuten arte. Irakasleek gaizki portatzeagaitik errieta egiten ziotenean, okerrago portatzen zen eta beti arazoetan sartzen zen. Egun batean, jolastokian futbolean ari zirela, Jon erori egin zen, eta bapatean negarrez hasi zen. Jonek ez zuen inoiz negar egiten, baina orduan min handia hartu zuen. Irakasleek hanka ikustean anbulantzia bati deitu zioten bila joan zitezen. Jon ezin zen lurretik altxatu. Anbulantzia iritsi zenean, medikuak hanka apurtu zuela jakinarazi zuen. Jon oso minduta zegoen eta negar egiten zuen etengabe. Orduan, Jon anbulantzian sartu eta ospitalera eraman zuten. Eraman zutenean, gertatutakoa ikusi zuten ikasle guztiak harrituta eta ikaratuta geratu ziren. Hurrengo egunean, Jonen gelako tutoreak esan zuen, Jon 2 astez egongo zela etxean. Jon ezin zelako ibili. Ba al dago ikaskiderik etxeko lanak etxera eraman diezazkiokeenik? Galdetu zuen tutoreak. Inork ez zuen erantzun. Orduan tutoreak esan zuen, bera arduratuko zela anaia zaharrenari etxeko lanak emateaz. Hura ere ikastetxe berean ikasten baitzuen. Jon aspertuta zegoen etxean zereginik gabe. Ez lehen egunean, ez bigarrenean, ezta ere 3. ez zen lagunik joan bizitan. Asko tristatu zen. Jonek ez zuen ulertzen zergatik ez zen inor bere etxera joaten. Egun batzuk geroago, Jon pentsatzen hasi zen. Bapatean konturatu zen, agian inorez bazi joan bere etxera, lagunik ez zeukalako zela. Ba al zuen Jonek lagunik ez izateko arrazoirik? Azken batean, Jon beti gaiztoa izaten zen ikaskide guztiekin. Ez zen inoiz ondo portatu. Orduan, konturatu zen, ez zela ona jendearekin. Adiskideekin egindako akats guztiei erreparatu zion. Pentsatu zuen, ez zuela berriro jarrera txarrik izango, eta ez ziola inori berriro minik egingo. Eta handik aurrera, aldatu egingo zela. 2 aste igaro zirenean, Jon eskolara itzuli behar zen. Lagunak ikusteko eta barkamena eskatzeko gogoa zuen. Oso gaizki sentitzen zen, eskolan gaiztoa izan zelako. Jon eskolara itzuli zenean, barkamena eskatu zien egun batean zerbait txarra egin zien guztiei. Lagunak aldatu zela ikusirik, harengana hurbildu eta besarkada handi bat eman zioten. Jon oso pozik zegoen. Etxean geratu izanak eta lagunik ez ikusteak, pentsarazi zion, ez zuela inoiz lagunik izango zuen jarrerarekin jarraituz gero. Eta aste gogorrak izan arren etxean, egin zituen akatsez jabetzeko balio izan zioten. Jonek ikasi zuen, ondo portatuz gero, ez zuela orain arte bezala arazorik izango.